Eskatxa gaixoa eraban daigabeturik zegoen bere gelan. Bizi guztirako kartzela zeukala hartuaz, aukera bidezterik ezitu. Dorretxean gelditu preso, edo lekaine garisekin baita ere preso noski. Baina neskaren gogoa indartsua zen, eta lehiatigatik haize freskoa sartu bezala, gogo irautzailea berpiztu zen eskatxaren barru-barruan. Zerbait egin beharra zeukan betiko nazkanteak, irabazle ez zuertatzen. Ai, nene, zein zori gaitza. Ai. Laniak kristoren jipoia jaso dute, eta ni hemen dorrean sartuta oraindik. Ai. Zer egin dezaket? Ai. Horren bakarrik nago. Hau bakardadea. Badaki, abestu egingo du. Agian musikak lagunduko dira laitzen. Aiene aitak euria, eta basori iluna. Seinalatzen zizkidanez. Ez dira etorriko bihotz. Ez da zuorako ametxik egin
guardiaren gana eta lamien gana joan behar du segitua. Zerbait egin behar dinagu, hau ezin den horrela geratu. Azalaingo jaudaren alaba, txantxangorriaren egakin, egan doa basora. Eta askatasunaren osotasuna sentitzen du, bere barrenetan aurreneko aldiz. Libre sentitzen da txoritxoa bezalaxe. Eta basoko lagun guztiak ere libre izatea nahi du. Bera ere gentila da orain, basokoa eta basatia. Eta lamiekin biltzera doa basoko gunerik eskutuena. Kaixo, neskato txantxangorri. Kaixo lamiak, laguntzera nato, hau ezin da horrela geratu. Zerbait egin behar dinago. Nire aitak, guardia jarri ditu zubia zaintzen, aurri bota behar dizkinagu. Armak dituzte, eta jipoikutuko gaituzte. Baina, zuek ezarete ba, errekako gizakia. Bai, baina ez badago gugan sinisten duenik, guk ez dugu gure kasa inolako botererik. Nik sinisten duzuengan. Gainera, jendeak bideizaria ordaindu behar du pasatzen den bakoitzean. Eta guardia horiek ezin ditu nik bakarri bota. Zuen laguntza behar du. Bidaizaria? Sortzikoa bezalakoa? Joe, ze mantzurra, egingo dugu berarekin barbakoa. Zerbait esan duzu, eta ez diogu entzun inoni. Gugan sinisten duzula diozu. Egia da hori. Bai eta bai. Dorrean zartuta eman du nire bizitza osoa. Eta triste bizi izan naiz. Baina zuek itxaropen eman zeniaten. Eta guain, guardia horiek zubitik botatzen lagundu behar didazue. Ba dago modurik. Horren ziur bat zaude, badago modua. Eta horretarako lekua, hauxe iturburu sorburua. Errekamariren bizitokia. Uholdeak sortzeko, eskatuko diogu. Eta guardia zibilak zubitik botako ditugu. Bai, hori deneta. A ber, urtiko ere dauz dago? Bai. Eskenaen pasoan zuaitz asko ditugu eta ez dugu ondo entzuten. Zer, a ber, altuago? Bai. Hauen nekatuta daude. Jadute la hostia edo egiteko abentura gure egiten joan nahi dute. A ber, esan berriz, segiko dugu! Guardia zibila bota! Oso ondo. Horixe da egingo duguna. Orduan, ia ba, miren, alaba, errepikatu nirekin. Urak dakarrena, urak daroa! Urak daroa! Gardena den oro, gorantza doa! Gardena den oro, gorantza doa! Eta zuen publikokoak zer, ez duzu errepikatuko? Gero gardena egin behar du konfurua! Urak dakarrena, urak daroa! Gardena den oro, gorantza doa! Urak dakarrena, urak daroa! Gardena den oro, gorantza doa! Uholdeak izan zitez. Eta... ¿Pero qué es esto? ¡Ay! Abuela, zoazte popatik hartzera. ¡Ay! ¡Estas familias terroristas! ¡Ay!
Irabazi dugu, harria jarriko dugu, eta zubia herritarrena izango da. Harria jarriko dugu bai! Jarriko dugu harria? Bai! Venga, denon batera! Apa, Nikolasa! Jar dezagun harria, deno konzentratu! Harria! Harria jarri eta zubia herritarrona. Giurria eta garaipena! Gora gutarra! Doazela probatik hartzera! Antxoa, zerreia, guarda zibilak apaizak eta pikoloak eta polizioak! Bai, honena gara, eta zubia doainik izango da. Eta sortzi ere bai! Hori. Gora Mikolasak, da gora gutarra! Eskutik eskura, larrundik harria, alaxe egina da azalaingo zubia. Eskutik eskura, larrundik harria, alaxe egina da azalaingo zubia. Eskutik eskura, Larrundik harria, alaxe egina da azalaingo zubia. eskutik eskura.